Amerikar kontinenteak mota guztietako klima eta paisaiak dauzka. Alaska edo Patagoniako paisaia izoztuetatik, Atakama edo Arizonako desertuetaraino. Amazonako oianetik edo Andeetako mendizerratik pasata. Amerikak kolonizazio basatiak jasan izan ditu, baina jatorrizko kultura eta hizkuntza asko galdu ere, batzuk mantentzen diren arren. Kolonizazio europear hauek, esklabu afrikarren importazioak eta immigrazio masiboak arrazan itzeko kontinente bat sortu dute. Bere anistasunaren adibide gisa, Patagoniako paisaia hotz baina ikusgarria, Karibeko kultura eta klima beroa, eta New York, munduko hiriburua, aukeratu ditugu. Karibear itsasoa bere kultura deitsu eta beroagatik da famatua. Daukan kulturagatik eta paisai ikusgarriengatik Karibea paraisua dela esan dezakegu. Karibeko ur gardenetan milaka bisitarik eta mota askotako animaliak egiten dute topo, baina Karibea ez da hondartza eta itsasoz bakarrik osatzen. Oian paisaiak ere badira, animalia eta landare aberastasunagatik ezaguna den Costa Rican adibidez. Riviera Maya da Karibeko beste altxor bat, non bere hondartzetatik eta paisaietatik aparte, Chichen Itza, Inken hiria ikus daiteken. Baina ezin dugu Karibetik aldegin bere jendeaz gozatu gabe. Hauen izaera atsegin eta sentsualak bisitaria iluratu ohi du. Patagonia, Txile eta Argentinaren baitan dagoen Hego Ameriketako hegoaldeko lurraldeari deritzogu. Patagonia txiletarrean mendikusgarriak aurkitzen dira, baina denen artean bereziena Cerro Torre da, mundu osoan eskalatzeko tontorrik zaienetakoa. Patagoniaren hego muturrean suaren lurraldea aurkitzen da. Bere edertasun naturalak milaka bisitari erakartzen ditu. Estatuen Irlan, Julio Vernek munduaren amaierako itsasargia deitu zuena aurkitzen da, eta glaziarren parke nazionalean Perito Moreno glaziarra ikus dezakegu. Honek, egunean 2 metro aurreratu eta noizbenka izugarrizko izotz jauziak eskaintzen ditu. Eta Patagoniatik New Yorkera goaz, munduko hiriburura. Hiria 5 barrutietan banatzen da: Brooklyn, Queens, Bronx, Staten Island eta Manhattan, sagar handia, espairik gabe barruturik famatuena. Manhattanen hiriko tokirik ezagunenak aurkitzen dira. Adibidez, Tinkonek eskalatu zuen Empire State etxe horratza, Rockefeller Center, Times Square, Madison Square Garden, Wall Street, Broadway, Nazio Batuen erakundearen egoitza eta Amerikar filmetan gehien agertzen den parkea, Central Park, hiriaren birika eta John Lennon erail zuten tokia. Manhattanetik hurbil, Hudson badian askatasunaren estatua aurkitzen da, Gustav Eiffelek diseinatua eta frantsesek 1886an Amerikaren independentziaren 100. urteurrena ospatzeko oparitua. Manhattan barruan, Chinatown edo Little bezalako auzo bereziak aurkitzen dira, baita erosketagune ezberdinak ere. Adibidez, 5. etorbidean markako dendak eta bitxi dendak daude, eta Sohoan diseinatzaile gazteak eta tendentzia berriak. New York etengabeko eboluzio batean dagoela esan dezakegu. Amerika kontrastez betetako kontinentea da, eta bere anistasun kulturalak, sozialak, politikoak, erlijiosoak eta naturalak ez du inor axolagabe utziko.